Xabier Etxeberria naiz, eta nire azken liburua aurkeztu nahi dizuet, Berriro itzuliko balitz. Thriller bada, polizia historio bat, Danimarkan kokatuta da ona, eta protagonista euskal musikari bada, alaba atxo baten daukana, eta baita ere beste pertsone badago, alaba baten bila da bilena. Eta bien historiak korapilatuko dira, eta historian intriga, suspensea eta odola nahazten dira. Espero dut gustatuko zaizuela.